Etxe arrotz hau 10 ipuin laburrez osatutako liburua da. Oraintxe argitaratuko da, baina badira urte batzuk idazten hasi nintzela. Abia puntuan, ideia bat edo banuen etxea eta arroztasuna. Kontrapuntu hori adirazi nahia. Alde batetik gure gertuko eta egunerokoan agertzen zaizkigun egoerak, harremanak, eta hain justu horregatik gertukoak direlako eta gureak direlako arroztasun puntu bat, pixkat deserosotasun bat. Hori abia puntua izan zen, eta gero gutxi gora bera horren bueltan ibili naiz. Irakurleari nahi nioke gure egunerokoaz, bizitzaz, gu garenaz hausnartzeko halako arrasto batzuk edo. Uste dute hitzekin disfrutatzen duenak eta neurri batean bizitzari eta egunerokoari buruz pentsatzeko joera edo zaletasuna duenak gustura irakurriko duela.